Gaurko programan autosuficientzia energetikorantz abian jarri dituzten esperientzia batzuk ezagutuko ditugu. Goiener kooperatiba eta Araiako herria batik bat. Hasteko Maitane Harri elkarrizketatuko du. Transizio energetiko ekofeministaren aldeko emakumeen sareko kidea. Bueno, jakin badakigu eredu energetikoa ez dela jasangarria. Baina zergaitik, zehazki, teorikoki zergaitik. Bueno, jasangarria baino, guk gure aldetik esaten duguna da eredu arazo bat dagoela. Eta arazoa ez dela bakarrik jasangarritasuna, alde batetik bai. Erregai fosilak agortzen ari dira, eta berriztagarrirako beharrezkoak diren materialak eta abar ere agortzen ari dira. Eta horrek ere badakar bere ordain ekologikoa, baina horretaz aparte guk aztertzen duguna da bereziki hor badagoela arazo demokratiko bat. Energia sortzeko eta kontsumitzeko fase guztietan. Plangintza, erauzketa, generazioa, garraioa, kontsumoa eta hondakinak. Prozesu guztian arazo demokratikoak daude. Eta arazo horiek batez ere dira indarkeriak, inekitatea eta parte hartze falta. Hor badaukagu adibidez erauzketaren fasean espolioa, militarizazioa, izan dezakegu migrazio bortxatuak, kontsumoaren aldetik adibidez baditugu pobrezia energetikoa, energia ezin eskuratzea, badaukagu adibidez berotzeko edo sukaldatzeko erregai kutsagarriak erabiltzea. Horrek danak osasunerako dakarren ordainarekin, ez? Eta kaltearekin. Hor protestak daude, hor arazo demokratiko bat dago, indigenak daude hor protesta horietan. Ze gertatzen da, euren lurraldea, kanpotik etorretako proiektu batek, kanporatu egin dituela, inungo kontsultarik egin gabe, legez izan behar den bezala. Eta horiek dira, guretzat, inpaktu mota horiek, sozialak eta ekologikoak biak, dira oso importanteak eta landu beharrekoak energia trantsizioari buruz hitz egiten dugunean. Ba, azkenean oligopolioa daukaten enpresa horiek saltzen ari dira eredu aldaketa bat, baina non demokrazia hutsune handiak dituen, ezta? Claro, eske hor egiten ari garena da energia fosiletatik iturri berriztagarrietara pasatu, baina eredua aldatu gabe. Right. Eta eredu horren muinean, erdigunean zer dago? Energia ez dela eskubide bat bezala, hartzen ez bada negozio bat bezala. Bai. Orduan, enpresek egiten dute etekinak babestu, bai. Etekinak bermatu, bai. eta handitu alden heinean. Horren aldean, zer egin dezakegu? Guk ulertzen dugu energia eskubide bat dela. Eta energia eskubide bat den aldetik, eskubidea esaten dugu, behar beharrezkoa dalako, ezinbestekoa dalako, bizitza duinak eraikitzeko. Eta gainera, ekonomiaren eta gizartearen antolakuntzaren erdigunean dagoelako. Ez dago modurik gizarte bat, bizitza bat antolatzeko energia kontuan izan barik. Orduan, bultzatu nahi duguna da, denok informatu, denok ahaldundu eta denok parte hartu. Trantsizio energetiko ekofeminista baten aldeko emakumeen sarea parte hartzen dugu eta beno hortik ere gabiltza lan xumea egiten, baina hortik atera dira ekimen batzuk, adibidez En Energia No Sin Mujeres izeneko ekimen bat eta horrek izan du jarraipena eta gero printzipio identitate printzipio batzuk adostu genituen eta horritz egiten da adibidez energia eskuragarria izan behar dela pertsona guztientzat, burujabetza gauzatzeko kolektiboak, parte hartzeko sistemak, ekonomia sozial eta solidarioa bultzatu behar direla, inpaktuak murriztu egin behar direla, ahalik eta gehien, ez bakarrik sozialak, ez bada ekologikoak ere bai, eta hor planetak mugak dituela onartu beharra dago, genero ekitatea ere bultzatu nahi dugu sektore horretan, emakumeen presentzia askoz ere murritzagoa da gizonena baino. Hezkuntzaren aldetik sustatu energiaren inguruko kultura bat jendartean zabaltzea. Gardentasun eza
oso oso arazo handia da energiaren arloan, eta hori da enpresek nahi duten zeozer. Gero eta gardentasun gutxiago izan, informazio gutxiago, partaidetza gutxiago, euren aldetik kontrol handiago. Orduan hori horrekin apurtu nahi dugu, ez? Energiaren inguruko kultura berri bat sortu. Eta gero mugikortasun eta hirigintza aldetik, mugikortasun eta hirigintza eredu ekofeministak eta zaurgarrienak diren kolektiboetara begira pentsatzea, ez? Eta azkenik saregintza sustatzea. Estamos con Txelo Otmendi, alcaldesa de Asparrena. Estamos en Araya. A nivel municipal, hace años ya que empezasteis con pequeños proyectos, pues hacia esa autosuficiencia energética. Yo creo que se puede remontar al 2002, más o menos, cuando se empezó con la recuperación de la central hidroeléctrica, que antes había sido una central que servía para dar energía a la siderurgia que hubo aquí en el pueblo, y luego estuvo tiempo sin utilizarse, y bueno, entonces el pueblo pensó, jo, esto que ha servido para dar energía a una fábrica, pues por qué no para el pueblo, ¿no? Se iniciaron unos trámites, se recuperó, y en el momento en que se amortizó se vio que esos propios ingresos que había de la central se podrían utilizar precisamente en otros proyectos también relacionados con las energías limpias y con los recursos naturales. Se hizo un polideportivo en el año 2010 en el que ya se puso como fuente de energía la geotermia, pero tenemos que analizar también el tema del consumo, porque también, bueno, estamos ahora en esa fase un poco también, ¿no? De analizar los consumos que la geotermia tiene. Y luego también hay otra caldera de biomasa. Bueno, aquí en Araba los montes son públicos y eso propicia también que la gestión sobre la masa forestal pues nos pueda dar el recurso de aprovechar madera para generar astilla, para hacer astilla y para poner en marcha, bueno, pues la caldera de biomasa, que ahora mismo da por un sistema de string heating, da calor a la escuela pública, al centro de salud, al ambulatorio y a la cultura hecha. En cuanto al tema de electricidad, alumbrado público. Sí, bueno, ahí se ha hecho el cambio de alumbrado público de todos los pueblos del ayuntamiento y de Araya también, y de la zona industrial. Luego hemos puesto un punto de recarga para vehículos híbridos o eléctricos. Esto enfoca un poco más hacia la población, hacia la concienciación de la población. Y ahora estamos con un proyecto que se está acabando también ya, de las placas fotovoltaicas en la estación depuradora de aguas residuales. Porque uno de los consumos mayores que tiene el ayuntamiento es la depuración de las aguas. Veíamos que se podía mejorar, pues se hizo un estudio, se vio que la inversión podía ser rentable y en ello estamos ahora mismo. Toda la generación eléctrica, ¿qué se hace? ¿Se vende a la red? Ahora mismo se vende a la red. Ya sabéis que hasta hace poco tiempo no había más remedio, pero ahora estamos pensando. Nosotros aquí tenemos el problema de que la central hay meses que tiene que estar parada, como ha sido este año, que ha estado parada desde junio, pues porque no ha habido lluvias, nieves. Ahora estamos haciendo un estudio con Goyener para ver ver un poco cómo la posibilidad. O bien de acumular o de hacer una especie de, también como de compraventa entre la propia central, y en vez de venderlo a la red, como se vende ahora, pues sí, tipo bolsa, ¿no? Que podamos ser autoconsumidores. Pero claro, también necesitamos cuando no se genera. Entonces, claro. Ahí está un poco el tipo de contrato que tenemos que hacer. Bueno, el siguiente reto, los siguientes retos que tenéis así más inmediatos. Bueno, como reto general, ir caminando hacia la soberanía energética, porque somos conscientes de que donde vivimos tenemos recursos naturales de los que siempre hemos vivido, pero que también los tenemos que cuidar, eso está claro. Ane Gabirarekin gaude, Goienerreko kidea,
Eta, bueno, Goiener, energia berriztagarria sortzeko eta kontsumitzeko kooperatiba da. Kontatuko zeniguke energia sektore ohikoa nola dagoen? Energia sektorea gaur egun daukan, bueno, arazo handiena izango litzateke esku gutxitan dagoela, ez? Eta azken finean, ba, esku gutxitan egotea esan nahi du, ba, kontrola esku gutxi horiek daukatela, eta, bueno, deitzen duguna oligopolio baten menpe dago, ez? Herritarrok ez daukagula kontrolik, ez daukagu eredu aldatzeko ahalmenik, ez? Eta orduan, energia sektorea gaur egun, ba, bideratzeko edo aldatzeko aukera askorik ez daukagula. Orduan, eredu hori gaur egun petrolioaren oinarrituta dago, horrek esan nahi du, ba, bueno, ba, inguru geiroan impactu bat daukagula, ez? Hori aldatu beharra daukagu. Eta mugatua da, azken finean. Azken finean bai. Mugatua da, ez daukagu ezagutzarik, hori oso garrantzitsua be bai da. Azken finean, beraiek kontrola eukitzea, esan nahi du jakintza eta ezagutza hori beraie daukatela. Eta gu gelditzen garela ezagutza barik eta inolako aldaketa lortu ezinik, ez? Eta hori aldatu beharra dagoela ikusten dugu Goierrenetik. Eta Goierrenetik zelako zerbitzua da, zer egiten duzue, azken finean? Ba, Goierrenek egiten duena da masa soziala bildu, osea, azken finean batu, jendea batu, eraldaketa horreri ba, aurrera pausuak emoteko, ez? Mm-hmm. Eta hori egiten dago Goierrenek. Eta nola egiten du hori, Goierrenek ditu hiru zutabe, bata da merkaturatzea edo guk etxean daukagun elektrizitatea Goierrenekin egin alistatea, gero beste aldetik orain dela urte eta pikoia hasi garen sorkuntza proiektuak, guk sortzen dugu energia hori, Euskal Herri mailan. Eta hirugarren zutabea da elkartea. Bolondresa, ni bezalako bolondresak, osea kooperatibako kidegiak garenok, ba, parte hartu alizatea erabakietan, bueno, ba, azkenean sistema parte hartzaile bat da, eta bueno, ba, zutabe horrepe bai, ba, Goierreneko oso zutabe garrantzitsu bat da, ez? Eta horiek zutabeak kontutan hartuz, Goierrenek egiten duena da, ba, sistema hori aldatzeko pausuak eman era desberdinetara, osea azken finean oso garrantzitsua den sorkuntza proiektu hori daukagu gaur egun subiranotasuna ematen diguna, ez? Azkenean gu be bai ulertu dezakegu nondik datorren energia zelako kostua daukan bai. eta herritarroi ba ezagutza hori ematen. Hor funtsa hor dago, ez? Autogestio horretan, ez? Hori da, autosuficiente, ez? Izatea azken finean eta hori da helburua. Gaur egun 2% lortu dugu 2% izatea autosuficiente, nahikotxoa dela. Ondo dago, bai. Baina osea ideia da 100-100 autosuficiente izan. Eta azkenean, bueno, esan duzu, 2% hori izaretela produzitzen, eta goraka, bai. Eta beste guzti hori, nondik... Ba, merkatu, gaur egungo, merkatu elektrikora goaz erostera, baina beti, berriztagarria izan behar da. Beste batzuek sortua, bai. Baina berriztagarria. Osa, bai, hori euneko eunean... Pakete berriztagarria hartzen duzu. Euneko eunean izan behar da berriztagarria. GDO deitzen diren tituloak erosten ditugu. Hori... Prezio azkenean bai. Desberdin bat, ere bai? Bai, bueno, ez. Osa, berez, energia berez dauka prezio berdina. Baina gero GDO horiek bai direla kostua daukate, eta beste batzuek igual ez dute erosten, eta guk bai, euneko eunean berriztagarri izateko kontsumitzen dugun elektrizitate hori. Baina azkenean lortzen duzue bezeroak, bezeroen kuotak eta... mantentzea beste bai. Transnazionalak bezala, ez da? Hori, azkenean irabazi gabeko entitatea da, hor dago funtze gehiena, margenik ez diogula azartzen, bueno, margena azartzen da, berez egitura mantentzeko, bai. Baina ez diozu ekstrarik jartzen, horri oso garrantzitsua da. Eta honaino iritsi da gaurko saioa. Gaur, energia eredu jasangarri baterako transizioa egiteko alternatibak ezagutu ditugu. Prozesu horri pertsonalki edo kolektiboki ekarpena egin aldiogu. Goiener kooperatiba bezalako ekimenetan, gizarte mugimenduetan, edo udalmailako instalazioak martxan jartzen dituzten tokiko politiketan. Eredu energetikoaren aldaketa beharrezkoa eta premiazkoa da. Eta guztion ardura izan beharko litzateke. Badira bideak, ibili gaitezen.